Badator maiatzaren lehena, langileon eguna, eta gaur Labek aurtengo mobilizazioak, lema eta irudia aurkeztu ditu Bilbon, euskalduna zubiaren azpian. Iaz ere presente egon ginen kaleetan, eta aurten pandemia garaiko bigarren maiatzaren lehen honetan 26 mobilizazio egingo ditu Labek Euskal Herriko eskualde guztietan zehar, deialdi deszentralizatuetan. Maiatzaren lehenean kalera ateratzeko deia eginez, maiatzaren lehenean zabalik dauden borroka guzti horiei aitortza hori egin behar diogulako, indar berri bat eman behar diogulako, eta batez ere maiatzaren lehenean pospandemia egoera horretan indarre sartzeko determinazio hori behar degulako. Ez? Esan bezala, greba eta mobilizazio berriak behar beharrezkoak izango direlako, eta izango degulako kurtso honetan zehar, baina baita ere urrengo kurtsoan horretarako parada. Aldaketa da aukera. Por un cambio de rumbo, zaintza, lana, bizitza, herria, izango da aurtengo lema eta borrokarako deia luzatu nahi diegu euskal langileei.